Lehenik eta behin esan beharko genuke Espainiako erregearen mezua hutsala izan zela, beste behin ere erakutsi digula Euskal Herriarentzako etorkizuna eraikitzeko garrantzitsuak diren aferetan ez duela inolako eskaintzarik eta ez duela inolako alternatibarik. Beste behin ere erakutsi digu gai garrantzitsu hoietan, alegia bai erabakitze eskubidean, bai baketa normalizazioan eta baita ere eraikuntza sozial eta politikoan hemen egin beharko ditugula gauzak, alegia Euskal Herrian eraiki beharko dugula gure etorkizuna oparoa izango baldin bada, eta berak eskaintzen digun harreman hori, eskaintzen digun, egiten digun eskaintza hori hala hartu badaiteke behintzat orain arteko parametro berberetan mantendu nahiko lukeela, eta beraz nahiko gintuzkeela azpian, dependiente eta asumiso, eta guk uste dugu ez dela hori herri honek behar duena. Bate-batek pentsa dezake azken bolara honetan elkarrizketarako badaguela nolabaiteko jarrera handiago bat estatuaren aldetik, eta uste dugu hori dagokion parametroetan kokatu behar dela ere, uste dugu gehiago duela zerikusia bi alderdik dituzten beharrekin, hain justu ere babesak behar dituztelako eta gehiengo nahikorik ez daukatelako, eta uste dugu akatsa handia litzatekeela nahastea Euskal Herritarren agenda eta bi alderdi hauek, alegia Alderdi Popularrak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak dituzten beharrak. Eta nolabait ere oinarritzen direnak orain arte blokeatuta egon diren hainbat auzi, nolabait ere orain desblokeatzeko bidean jartzean norberaren edo bi alderdi hauen konbenientzien arabera eta ez herriak egiten duen eskarien edo dauzkan beharren arabera. Eta gauza oso garrantzitsuetan adibide jarrien itzake, bai kupoari dagokionez, bai Euskal Legeen kontrako errekurtso andana hori dela eta, edo baita ere abiadura handiko trena dela eta. Beraz ikusten duguna da horrelako auzietan eta Euskal Herriaren etorkizunari begira zerbait egingo badugu, Euskal Herritarrok egin beharko dugula, hemen egin beharko dugula horren eraikuntza, beti ere gure ustez oinarri batetan finkatuta, alegia Euskal Herritarren gehiengoak defendatuko duen horretan oinarritu behar duela etorkizun horrek, eta ondorioz uste dugu ez dela onargarria legitimatzea estatuak darabilen politika, hain justu ere lehen esaten nuen bezala horren oinarriak lehen aldian etorkizunean bezala izan nahi dutenean, orain artean bezala Euskal Herriaren ukazioa eta dagoen errealitatearen inposizioa. Beraz, horregatik diogu, mezua hutsala, tamalez betiko lepotik burua, betiko mezua, betiko eskaintza onartezina, Euskal Herritarren gehiengoak gerozta gehiago eskatzen duenean, bai bakean da normalizazioan, bai erabakitze eskubidean, bai gai sozialetan, aurrera egin alizatea eta berak eskatzen duen norabidean ematea urratsak. Horregatik esaten dugu edo baloratzen dugu.